guztan pakian, timbriai bat jon, timbriai! Aldabai, joka! Zer nori gutxi da kanenan eska. Aba, siesta dugu. Bekuai bat jon, bekuai. Zein da? Pello gesana. Eskerrak zuri jauna. Bravo! Bravo! Filipio dia, favore! Koska, uso peligroso todo. Osten tibria. Bai, arratzaldeo. Eunda bat oiasko! Kaixo! Jesus, hau sorpresa! Ai, ama! Ai, ama! Zer izena mesedez? Ni Arantxa. Kaixo, Arantxa! Zeboz! Ni ondote zuek? Zertzei balduzu etxen? Bai, ze, oiasko ginen. Oiaskoari. Eo zein oiasko ez, lumagorri baserri nazitakoa. Torri, sartu. Nazko behar. Torri, Bueno, Arantxa, presta atzaude? Ni bai, dana dela bildur pixkat emate, horrek. Bai, neire, baita neire. Bai, Carmen, presta lao. Bai, prest, behitu. Earki, aher, Arantxa. Oain, garaiko etxeai botu emateko, ze papeleta hartu behar da? Bate, ez to, garaiko etxeik. Nola ez da hola? Txupatesa. Bueno, favorez, Garaiko etxeai botu emateko, bildu botatu behar da. Ez tezu asmatu. Bildu? Eatu, Neuri de hoxe gustatzen zat Baina, eta. ekier jendu eta fuera. Mama. Aizu, neuri de hoxe gustatzen zat? Baita guride! Iztarra egotzako, Arantxa, bigarren galdera. Bota, Inselzoko bidaietan Lanzarotera jun aldaiteke? bai ez esan manuke. Zure erantzuna ordun da? Bai. Opa, bai, oso ondo, Arantxa, oso ondo. Neure penetan no iztarrak endu jazulako. A ber, hirugarren galdera. A ber, Nor zen Moises? Pelikula klasikoan, ze aktore zen Moisesen naitezuna? Maria eta Jose. Ondo pentsatu, Arantxa? Zein izan zan, Marlon Brando? Pena da, baina Charlton Heston zen, Arantxa. Charlton Heston, Ai, ai, ama. ama. Ai, Carmen, zat, Bueno, edua. hori bai, hori berdintxu. Bai, eman bezala. Hola. Earki. A ber, laugarren galdera, Arantxa. A ber. Saldaite gore zezu, gertuko martxan honetan. A ber, Ez, gauza handigetzak gelditu behar. zein da guapogua? Euskitzen? Ala alkain? Ni neu pentsatzet, alkain mazera. Zeri joa jatzea? Bueno, venga. Ez euskitzen asko zen guapogua? Gusto kontua da, hau? Baina gusto ikerri txarrakazu ordia. Alkain Ez. euskitzen baina guapua nola arraio izan guapa? Ba, nik Bai, Carmen, kendu jon? Nik uste ez diozuela kendu berre. Nik uste baietzen, nik haintzen. Bai, Carmen, bueno, favorez, Euskitze baina gizona hori geztotan. Guapo, sesi. Gizona izan Guapo eta sesi jana dana. Lepua Lepo bakarrik hoxe kendu Lepua? jozue. Lepua kendu guztia. Lepua gutza? Eta lepua Jazta. zertako behar dinago. Ah, Bueno, zaldaitzeko. atzegin. Bueno, eta azkeneko galdera. Balko irao lehiora atea bereko zu? Da? Ta kaleko norbaitek bukatu dezala esaldi edo errezua edo abesti hau. A ber. Ta da? Alabin, alaban, alabin, bon, ban. Eta kalekuak erantzun behar du zuzen. Erantzun behar du, kasu honetan, aleti, geuria. A ber, ia bat ema badon gure kale honetan. A ber, suerte Ene, pixkat. atxitzen kalia. Xabi, aber hau asmatzen dezun. Alaba, alabi, bomba. Aleti, geuria! Oso ondo. Oso ondo! Gutzako kalteak baina ondo, arantzatzako ondo, Hombre, oinasko dana emango zure bestela. ala. Bestela oinasko dana emango jazu, Bueno, arantza? Bueno, arantxabeitu, ez zaizu. oinasko dina baino gehiago. Erki afaltzeko moa, behintzat. Earki, Bueno. kontentu altzea da, arantza? Bai, kontentu, no? Earki, Bai, bai. tomate batzuk inda, izu. Oso ondo. Ensalada pixkat eginda. Aizu, eta gutzak gure emango
dizkiuzu tomate Ma horiek. tomate oso atzegoela, pilota. zera, del cherry, eh? Izterran truke, Et, batzuk dizkizu. Oin detalle ezalakoan. Oh, Bueno, zinezkoa, Xavier, zinezkoa. guk hemen indeu inbiarrekoa motrikotik bilarra hementxe izango gea. Bai, Adio, eh? Bilar gehiago, baina hobeto ez zinezkoa data. Txindokin kasateu bezala. Zarten nuen. Txindoki Wyoming! El gran Wyoming! Moztu, Xavier, moztu! Zateina, zin zate nahi nauna. Moztu, Josué, moztu!